esan diegu, bustitzeko garaia dela, esan diegu, leio berri bat iriki dila, gurea bezalako, alegia, euskalduna ona bezalako hizkuntza komunitateen eskubidea bermatzeko, eta engainamendu eskatu diegu, bustitzeko eskatu diegu, gure babes osoa izango dutela horrengo hilabeteetan alako neurriak hartzen badituzte, eta bidea elkarrekin egin behar dugula. Egia da oso posi gaude, izandako erantzunarekin, eta hemendik aurrera horren jarraipena egingo dugu.